Martxoaren 25ean jokatu zen Arabako kuadrilarteko bertsolari txapelketako finala Laudion. Egun osoko egitaraua prestatu zuen Arabako bertsozale elkarteak. Goizean bertsopoteoa egin zuten herrigunean barrena eta ekimenean parte hartu duten bertsolari gazteek zein veteranoek kantatu zuten. Ordu bietan aldiz, bazkaria burutu zuten Laudioko institutuan eta Intzisu taldearen kontzertua egon zen ondoren. Arabako bertsozale elkarteak ekimena positiboki baloratu du. Institutoan, BH institutoan burutu dugu Laudioko finala, kuadrilartekoko finala, eta fenomeno, 3 talde, gaztez eta hasi berriz betea, eta fenomeno. Giro ederrean, 120 lagun elkartu gara, eta horra aritu gara beraien ale ederrak entzule. Egun osoko gitarauan, goizean poteoa, bazkaria, Intzisu taldearekin dantzaldia eta finala. Gutxi gora bera 280 lagun elkartu gara kuadrilarteko osoan, urtarriletik honako ibilbide honetan. 12 talde bat batean, 15 bertso sorta idatzietan, eta talde bakoitza bere ingurumaria, bere sukaldari, epaile, jartzaile, musikari, eta danetik elkartu da, orduan, fenomeno. Katuko Muñoak taldeak irabazi du 2023ko txapelketa, izena Pentsaubi da eta Errezala taldea finalistak garaituta. Ekimenari buruzko informazio guztia bertsozale.eus webgunean topatu liteke.